Kaixo, gu Eibarkoak gara, Aldatze ikastetxekoak gara, 9. mailakoak gara, eta ni Ruth Marron naiz. Ni Sara Azpiazu naiz, ni Aikan Hernandez, eta ni Alana Dieguez. Eta gaur gure esperimentua azalduko dizuet. Esperimentua egin baino lehen, materiaren egoerak jakitea ondo egongo zen. Materiaren egoerak 3 dira, solidoa, likido eta gasa. Solidoa, molekulen arteko interakzioak handiak dira eta molekulak elkarri lotutak daude patroiak osatzen, adibidez kristalak. Likidoak, interakzioak txikiagoak dira, molekulak elkarriekin daude, baina mugitzen dira. Eta gasa, interakzioak oso txikiak dira eta molekulak erabat aske mugitzen dira. Orain, egoera aldaketak azalduko dizkizuegu. Ruth esan duen bezala, 3 materia egoera daude. Solido, likido eta gas. Eta egoera batetik bestera bihurtzeko hainbat prozesu daude. Adibidez, solidotik likidora urtze prozesua erabiltzen da eta berotuz bitartez sortzen da. Hau gertatzen da partikulak berotzean azkarrago bibratzen dute eta orduan desplazatzen hasi dira eta aurrera likidora bihurtzen da. Gero likidotik gasera vaporizazioa, gasetik likidora kondensazioa, likidotik solidotzea, solidotik gasera sublimazioa eta alderantzizko sublimazioa. Baina gaur, esperimentu honetan vaporizazio prozesuan geratuko gara. Beroa ematen dela modu bakarra ura lurruntzeko, hau da vaporizazio prozesua sortzeko, ez da bakarra. Zergatik? Esperimentu hau egiteko behar ditugun materialak hauek dira. Ura, irakitzailea edo herbidorea, botila, desinfladorea eta termometroa. Orain, esperimentua egingo dugu eta bitartean prozedura azalduko dizuegu. Badakigunez, teorikoki irakite puntua 100 gradukoa da. Lehenengo, irakitzailea ura berotu behar du. Irakitako ura neurtu behar dugu, eta gutxi gora bera 99 gradukoa da. Geroago, kristalezko botila batean bota behar dugu eta neurtu behar dugu botilako ura. Eta da, gutxi gora bera 95 gradukoa. Eta azkenik, desinfladorearekin desinflatu eta behatu behar dugu. Esperimentu honetan ikusten dugu urak irakiten duela lehen aldiz, herbidorean ero irakitzailean. Badakigu teorikoki ura 100 gradutan irakiten duela, lehen esan dudan bezala, baina kasu honetan 99 gradutan irakiten duela ikus dezakegu. Hori gertatzen da presio atmosferikoak irakite puntuari eragiten diolako. Gure kasuan itsasotik 121 metrora gaude, orduan presioa gutxiagoa dago eta horregatik ez dira 100 gradu zehatz. Botilara pasatzean argi ikusten da ura 95 gradu inguru jaisten dela. Ondoren, Sarak azaltzen duen bezala, desinfladore bat erabiltzen dugu, botila edo upel baten airea kentzeko erabiltzen dena. Adibidez, ardo bogedetan oxigenoa kentzeko erabiltzen da. Airea kentzean oxigenoa kentzen dugu eta hori ardoak bere zaporea alda ez dezan eragiten duelako. Eta bigarren aldiz irakiten du ura botilan. Berorik gabe, posible alda hori, pausuz pauso azalduko dugu. Airea kendu dugu eta hori egitean burbuilak sortzen dira. Eta burbuila horiek aire bat sortzen dute pizkanaka presioa ginez eta orduan berriro igotzen da temperatura. Aitanak esan duen bezala, presio atmosferikoaren eraginarengatik irakite puntua alda dezake. Adibidez, grafiko bat egin dugu zuek hobeto ulertzeko. Deban, altitudea 0 metrokoa da eta irakite puntua 100 gradu zentigradokoa da. Aldiz, La Pazen altitudea handitzen da, 3650 metrokoa da eta irakite puntua jaisten da, 87,67 gradu zentigradoa. Eta orain, galdera batzuk egingo dizkizuegu.
Lehenengoa da, non egoziko ditugu makarroiak bizkorrago, Deban edo La Pazen. Deban egoziko ditugu makarroiak. Deban altitudea altuagoa denez, Irakite puntura heltzeko denbora gutxiago behar da. Bigarren galdera, non izango da bizkotxoa esponjosoagoa, Deban edo La Pazen? La Pazen, zergatik? Presio atmosferikoa Deban baino gutxiagoa delako, eta orduan atmosfera bizkotxoarengan egiten duen indarra ez du behera botatzen. Orduan badakigunez bizkotxoa esponjosoagoa irtengo zaigu La Pazen, baina La Pazera joateko hegazkinez joan beharko ginateke. Baina hegazkinez joatean sortzen dugun karbono dioxido kantitatea handia da, beraz asko kutsatuko genuke, orduan Deban egingo dugu. Esperimentu honen ondoren, ondorio batzuk atera ditu. Adibidez, baliabide naturalen kudeaketa jasangarri eta erabilera eraginkorra. Atmosferara, uretara eta lurrera botatzen diren partikulen murrizketa eta hondakinen murrizkera, birziklapena, berrerabilpena eta gutxigotza.